Dola ziko gara. Arrastion eta eskerrik asko etortzeagatik IPES elkarteak deitutako momentuz behintzet azkeneko memoria elkarretara. 4 urte egin duguz, 4 ikasturte. Saiatu izan garenak memoria loturiko esperientzia ezberdinak ekartzen Gernikera, non eta Gernikara, non eta Astra eragilena ganera. Eta horregaz atera apurtxu bet, Gernikati baitere memoria sustatzen dugu zen elkarte mugimendu edo norbanako ezberdinik apurtxu bet baitere, gure seriari heltzeko inspirazio iturri baitere bilatzeko. Besteak beste, gu beti probestu eta indartu izan dugulako memoria eguneri dendan zeuzer dela, ez dola bakarrik iraganei loturiko zeuzer, nondik gatozen jakitia garrantzitsua da, noski baietz, baina batez ere gaurko errealitatea interpretatzeko eta biharko eraikitzeko eta eraldatzeko bitarteko lanabez gisa. Urte hauetan zehar esperientzia ezberdinak jaso izan duguz, esperientzia gehienak kontxe bertan komedan nengoen baita dimostra batzuekaz, esperientzia gehienak Gernikara memoria loturiko non niorakoen berri moterako momentu meite eukin dute apurtxuen bertigo apurtxu bet, Gernikara etortea memoriari buruz berbaitia geu eta gure herritik egiten dugu zen geu xapurre kontuen hartute eta hemen basabizie eta basauzie hainbat memoria elkartetan partaide izan zarienok edo entzule izan zarienak eta ikusi edo entzun izan dugu zenbeteko gauza garrantzitsu egin izaten direzen Euskal Herrian barrena. Askotan baitere oso gertu dauzen herri eta esperientzia dauko guzenak, dime bez da bain urrun Gerniketik, eta askotan elkarren berririk eta elkarra ezagutzarik ez daukugula. Eta guretzako hori baitere zer pentsa emoten dozku, ez? Herri memoria modu baten o bestean landuten deuri esan esperientzia asko egon badauz, baina gero, alkarren berri, alkarre ezagutza, alkarren saretze horretarako baitere euskarri falta, motivazio falta, behar falta, uste ez dela, baina askotan baitere horretarako ez dakit, hauspo falta baitere somatzen dugula badauko gule, ez? Eta, IPESek beti, 1997an jaio zenetik eta gaur daño, Euskal Herriko historiaren lanlerroa modu baten bestean landu izan deu, azkenek urtan Gernika kontzeptu eta kokaleku lez baitere bere ekarpen egin gure izan deu memoria bizia eraikitzeko lanabez gisa, eta urte hauetako ibilbidea demostratu dozkune da guztiz kontrakoa. Inozkoen bizirik dagoen errealitatea dela gure herriko memoria, Euskal Herriko historia garaikidearen testu inguruan esperientzia asko badauzela atzokoa eta gaurkoaren lotura egiten debiesenak, eta batez ere biharkoari apurtxu eta uspoa eta bultzada emoten dutzonak, eta horrek baitere esperantzarako bide bat emoten duzku. Eta hortik, herri formazioa, herri pentsamendu kritikoa eta herri jakintza hori sustatzeko eta lantzeko modu kolektiborako espazioak behar dire. Eta iruditzen jaku behintzat gure partetik horrelako esperientzia bitartez, bai pesek kontribuzio txikitsu bat egiten saiatu izan dela. Merito dauko geu, ekainaren 24an, egun batzuetako euri eta gero, geur apurtxu eta eguzkaltzeu da, eta geur hemen gauz, memoria egiten jarraituteko. Eta hor zeuzeren, hasiaren sintoma beha bada, eta orduen, eskerrak zeuez. Hori esan da, bi aipamen edo bi gogoeta apurtxu bet gaurkoari heldu aurretik. Hor berton, aulkietan itxitzuet, guretzako klasikoa den Euskarri
batzuk memoria osoa izeneko erredinamika bat sortu zen, gu baitere hasieratik horren motorre edo horren eroale izan gintzezan, eta hain handi batean hor plantatzen genduzen gogoetatariko batzuk baziren, memoriarako espazio baten beharra egon badagoela Euskal Herrian, eta horrek baitere badukola bere egitekoa, baina batez ere memoria integrala guztionak bateratzen duen eta barnebiltzen duen memorientzako espazio izan beharko litikela. Eta gaurkoz behintzat, hor sortu edo hor inauguratu izan zana, nahiko diskriminatzailea eta nahiko sesgau edala eta ez diola gaur egun herri honetan gertutakoaren gertaera guztiei modu integral baten erreparatzen pasalatzen gendun. Eta horregaz batera, beste hainbaten memoria elkarte, besteak beste Martxoak 3 Gasteizkoa, San Fermin 78koa baitere, horrelako referentzia handiko bestelako memoria elkarte batzueka sareturik, saiatu ginen ahotsa altzatzen, eta gogoetarako bestelako iritzi bat plazaratzen. Iruditzen ze baitere, horrek baduko bere balioa, pertinentia dela, eta eztabaidari baitere kontributu aldotzuela, ikusteko baitere, administrazioek egiten deurinean egitasmo bat, hainbat herritarren iritzia jasotzea beharrezkoa da, eta zenbait herritarrek modu antolatu batean gauzatzen dutenean, berau plazaratzea baitere pertinentia dela. Eta gero bigarren gogoeta, eta azkeneko igual horri aldetan igual gehiago jasotzen dena da, gu gainera modu zuzen batean jasotzen ari garelako, eta dela, barreiro bueltau dela Guggenheim Urdaibairen sorrera. Hoin dela 14 urte Sukarritan egitekoak ziren, nahiko proiektu faraoniko bat, hor baita ere bestelako iritzi kritiko daitere sustatu zen, eta oinguan, azkeneko hietan, nahiko bolo-bolo sebien zurrumurru bat apurtxu behia forma hartzen omen dau, edo behintzat eztabaidagai medioetan eta hainbat instituzioetako ordezkariek azalasi dute horiteko egitasmoa eta prentsa horretan baitere apurtxuen jasotuten da. Esan dako, igual azkeneko gunetan gehiago egon da eta igual horti falta da, baina seguramente hementiko horra baitere horren inguruan egongo da landuteko arrazoia. Azkeneko gunetan apurtxuen modu simpatiko batean lotura egiteko, ez dakit ikusi zuen, baina Guggenheim gora eta Guggenheim bera dagoela, egon badagoia da bat Euskal Herrian, Bilbon dagoena, urte asko daroana, eta horren simbolo ikonotariko bat, kanpoan dagoen pupita apurtxu eta omen deko, eta eskatu omen deurie horretarako crowdfunding bat bere eraberritzerako. Eta atzo, edorainon, artista lagun bati entzun otzon, edo irakurren otzon, edo esan atxio bat esaten txis egiten dozkue eta euri ari duela esaten dozkuela aldi berean, ez? Eta iruditzen zain nahiko sintomatiko eta paradigmatikoa dela. Guggenheim eredua kulturaren esponente moduan kokatzea, eta gero, ikono nahiko simboliko bat izan lehiken erekiko, crowdfunding bat egiteko moduan arrazoi bat omen dago, noz eta gaur eguneko testu inguruan. Hainbat jende baitere, besteak beste, hemen igual batzuek, ertean igual egon gaitezken testu inguru berean. Orduen, nik uste baitere, non dagoen lehentasuna eta non dagoen baitere, bakotzaren balioa baitere, neurtzeko, nahiko erabilgarri izan daike. Eta horregaz dut esaten egin berez denik. Esan dudana da, uste dutela baitere, eztabaida beste parametro batzuetan kokatu behar denik. Baina, honak etorrita, Bilbokoa dagoen aldi berean, omen dago beste bat Venezian, eta omen dago beste bat, omen dinot modu ironiko batean, baina badago, beste bat, Nueva Yorken. Munduan 3 omen dauz, beste egitasmo batzuk egon behar izan ziren, Helsinkin, Berlinen, bestelakoren bat baitere uste dute egon behar ziren, Asia aldean baitere egitekoak ziren, eta Euskal Herrian bat egon da, beste bat egiteko asmo omen da, eta gainera, 2 sukursalekaz. Non eta Urdaibai. Non eta Euskal Herrian dagoen biosfera bakarrera. Non eta gainera, iragartzen dozkuen, gure onururako den egitasmo bat omen dan. Horrek guztiek, memoria eta kultura ulertuta baitere, memoria barnebiltzen duen elementu bat bere badala, eta seguramente hemen artista batzuk eukinda baitere kultura modu zabal batean, ulertut negula kontuen hartuta, gu baitere uste dut, zer pentseu eta zer esan baduko gula horren kontura aztertu harko gendukela. Besteak beste, esan dozkuelako batetik, eta hau gure herriko alkateak esan deu, Gernika kuadroa Gernikar ekartzeko espazioa litzatekela,
handik eta egun batera esan dozkue SSSS, hori ez da Gernika kuadrorako espazioa. Esan dozkue Europar funtsetatik eratorretako diruagaz subentzionatuko dala. Gero esan dozkue, nahiz eta Europako funtsak ez egon, igual beteko dala. Esan dozkue baitere, turismoa potentzatzeko arrazoi bat bihurtuko dala. Ez dozkue esan guk kultura zelan ulertzen dugun eta zertarako ulertzen dugun eta zer behar izan daukogun Euskal Herritarrok eta horretarako ze apustu instituzional beharko genduzen, eta hau dinot non eta kultura faktoria jatetatik, astratik, egunero kultura egiten duen herritar anitzez osatutako faktoria batatik, uste dut eztabaida nahiko presente dagoela. Independientemente gero zer hitz eukin dezakegun proiektukiko, baina uste dut eztabaida hori baitere presente dago. Ze besteak beste, biosfera batean, eukaliptu gehien daukon terreno batean, biosfera bat garen heinean, horrelako proiektuek zemotako bidegartasuna aukileikien baitere, eztabaida gai politike. Argi dagoena da, milaka eta milaka turista horiek, ez dakit Hautzaganetik etorko badien, edo Morgatik etorko badien, edo Nabarnizen aireportua jarriko duten, baina nonbainetik etorriak politikez. Eta argi dagoena horren maila batean, bestelako infrastruktura eta bestelako pausu batzuk egitea beharko lukela. Besteak beste. Baina batez ere, gaur lotura daukonagaz, kulturaren merkantilizazioari dagokinan behintzet, badaukagu zer gogoetatu. Kultura da nona da, ondare oso privilegiatua da, zer garen adierazten deu, baina batez ere, herritarrentzat eta herritarrek egindako espresiorik nagusina eta multidisciplinarra izan beharko litike. Eta horretarako gu, kultur aktibook, gure ahotsa baitere, altzarazi beharko genukelakoan nago. Hori esan da, gaurkoari lotuko natzaio. Geur dimako esperientzia, aipatu dugu dakargule, eta garen denboratxo bet, honen barri baitere jasota, apurtxote honen estrategia behartu baitere isete. Besteak beste, balen aipatu duten moduan, esperientzia oso interesgarri batzuk egon badauzelako Euskal Herrian, eta horretaz baitere jasotzeko edo esertuteko baitere, beharra badaukagulako eta genon eta Gernikatik baitere, horrelako aukera baitere aztertuteko baliagarri izan daitekelako. Zergatik? Oin dela aurreko legebiltzarreko udal gobernutik baitere sustatu zolako proiektua, EHUko bezalako unibertsitate elkarlan bat sustatu zolako, eta batez ere herritarrak eta kultura elkarteek bere gain hartu eta modu bateratu batean memoria egitasmo kolektibo baterako prozesu bat abiatu zutelako, eta gaur da eguna oraindik orain bere bidea egiten badagoela, ez? Hanera, gautzako horretxo bat ere bada, ze besteak beste, hemen badaukagu zelako, ez soilik horren baitan artista direzen pertsonak, baizik eta horrein sustatzaile direzen zenbaitzu, bat Nekane, orduko alkatea sana, eta beste bat Manu, kultura elkarteko baitaren sustatzaile nagusitariko bat, eta maila batean oso adibideraz emankorrat badira, ulertuteko memoria nondik, zelan eta zertarako eraiki leiken. Nondik gainera eta gure herritik eta gure herrirako. Eta horre daukon garapen guztia zen emaitza daukon. Horreri loturik, gaurre hitzamango dutzuet, horren horieteko eroale nagusiak direzen bi artistai dauko guzelako hemen, eta dimako esperientzia baitere, behin begira dati baitere, eskainiko dozkulako, Izaro Sola, gainera Izaro ezagututen dugu, ze astrakidea da, eta horren etxean dau jokatzen, eta hori baitere lagungarria da, eta Maua, beretzako baitere bestelako artista bat dagoena proiektu horretan buru belarri, eta biek, bere artista begirati baitere, memoria, artearen bitarte zelako erabilgarretasuna eta baliogortasuna daukunaren apurtxuet berri emongo dozkuelako. Eta horteko horrera, memoria bizia jarrai dezala, eraiki digunan artean, eta bierkoa baitere memoriatik eta memoriarako eraikitzen jarrai dezagu. Eskerrik asko. Eta bukatzeko protokoloa. Eta protokoloa gure oso berezia da. Gainera hau jakinik aregio. Eta bada, guk partaide bakotzari oparitxu bat emoten zegu. Daukagun gauzarik oberena, eta gauzarik esanguratsuena. Eta bada, Gernika batzordeak defendatzen duen eta indartzen duen koloretako txoria. Grisa, beltza eta zuriz ezagutu genuen artearen bidez momentu batean salaketa bat egiteko, Gernika pairutakoaren berri emongo zuen universalizatu gintuen
arte espresio bat, Picassok egindako Gernika, hortik handik oin dela 45 urte koloreztatu genuen txoria, askatasuna eta justizia eta memoria baita aldarrikatzeko, eta guk etortzen den orori beti gonbidatzen dutzegu hemendik aurrera, baitere bereik izan daitezela horren eroale eta izan daitezela baitere txori horrek egan egiteko beste bitarteko, batzuentzako, beste batzuentzako. Eskerrik asko. Sara Maua? Eskerrik asko. Lehenik eta behin gonbita luzatzeagatik, Ibonekin neukin lehenengo harremana eta IPSI, horrelako jardunak proposatzeagatik eta egiteagatik, Astrari beti etxean bezala sentiarazteagatik eta horrelako proiektu egiateak parez pare irekitzeagatik eta zuei etortzeagatik eta zuen denbora eskaintzagatik gure proiektuari, lehenik eta behin hasiko naiz gu aurkezten, ulertzen dut artea kontekstualki ulertzen den bezala, gu ere gure kontekstutik nola gatozen saldu beharko dugula ulertzeko prozesu guztia. Maua Madrildik dator, 10 urte daramazki Bilbon bizitzen, artedarrak ikasi zituen eta artedarrak ikastera etorri zen Bilbora, Leioara, eta ordundik artista eta ikertzaile bezala jarduten du Bilbon, eta ni Zarrosola gaintzen naiz eta Nafarrotik nator. Txarreran hastik, duela 10 urte ere, azken 3 urteak hemen musikan pasatzen bizi naiz, eta berri naiz, ikastera etorri nintzen, artedarrak ikastera, eta ordutik artista eta ikerle bezala jarduten dut Bizkaian. Guztia hasi zen, Dimako herriak memoria historikoaren inguruan gatazka batzuk eta, gatazkak danok ditugu, baina hasi ziren horren inguruan nola erresolbitu edo behintzat hori arakatzean, eta Txumuluxu eta elkartea sortu zuten memoria historikoaren inguruan ikerketa bat egiteko. Hasiko nahi? Eso es cuando consiguió, baina eta Txumuluxu eta elkartea sortu zuten, herriko hainbat pertsonek, euretako bat Manu Aurrekoetxea da, hemen dagoena, prozesu guztitik hasieratik gurekin egon dana, eta ikusi zutenean martxa bat hartzen zutela, udalarekin hasi ziren kontaktuan, egun bat proposatu nahian, edo behintzat forma apur bat ematen, eta udalarekin jarri ziren kontaktuan, eta ikusi zuten momentu baten, nolabait memoriaren monumentu bat bezala, memoriaren monumentu bat egiteko beharra. Orduan udala eta Txumuluxu eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin kontaktuan jartzen da, eta deialdi bat irekitzen dute, euren beharrekin eta eskaintzen zituzten gauzekin, eta Maua bere aldetik eta ni nire aldetik, beste hainbat pertsonekin batera, gure burua aurkeztu genuen, gure kurrikuluma, horretiko lanak, gutxi gora bera zer eskaini genezakeen, apur bat horrela, rasgo oso handietan, esan proiektua hasi. Eta hiru pertsona aukeratuak izan ginen, eta azkenik Maua eta bioi proposatu zitzaigun elkarlanean aritzea. Azkenean perfilantzekoak, edo metodologia, edo proposatu genezakenak, alkar lagundu guen alginen, eta orduan hasi ginen talde handi batean lanean. Gu, Maua eta biok, Txumuluxuetako Manu Aurrekoetxea, orduan udalean zeuden Nekanen Txaurtza, gaur hemen dagoela, udaleko langile den Nagore Bernaola, prozesutik gaur egun arte egon dana, kultura zinegotzea Iboniza, bebai, Edurne González eta Arantxa Lauzirika, unibertsitateko dekanotzan daudela lanean, eta hasi ginen prozesu hau hasiera ematen. Egun Jordana Akasuso, Josu Gorospe eta Maia Goti daude ere prozesuan. Guretzat izan zen, jakin baino gehiago nola aurre egin behar genion proiektu edo behar horri, bagenekien nola ez genuen lan egin nahi, ez? Mauak eta biok artea ulertzen dugunaren arabera, guk ez genuen nahi Dimara joan, gure 3 dimentsiotako objetua edo txorongoa plaza erdian jarri, eta alde horri ez genuen ulertzen.
Ez dugu horrela ulertzen ez monumenturik ez ezer. Lehen aipatu bezala arteak badu kontekstu bat eta badauka beste zerbait gehiago, ez? Eta orduan hori argi geneukan ez genuela egin behar. Eta horren hildotik doan beste gauzat zen herria entzun behar genuela. Gu ez gara dimostarrak ez gara ez da bizkaitarrak, ni euskalduna naiz maua ez, orduan zango amalgama bat nolabait resolbitu behar genuena, eta hori zintzen izan dimostarrak entzun gabe, dimostarrak zeukaten esan behar guztia, ez? Orduan, lanean hasi ginen. Oye! Eta prozesu guzti honetan, hasierako ataka honetan, lenguaiari erreparatu genion, Maua, Edurne, Arantxa eta Lauro karterretatik kintozen, hainbat formalismo erabiltzen genituen eta artea erabiltzen genuen gure alorra da, gure lan egiteko bidea eta mundua ulertzeko bidea, orduan beste talde guzti honekin, aipatutako beste talde guzti honekin, hainbat ataka jarri genituen, hainbat kontzeptu jarri genituen alde pedagogiko moduan, ez? Guk nola ulertzen genuen, adibidez, proiektu bat prozesuarekiko, ez? Prozesuak zeukala garrantzi bera, proiektua edo emaitzarekiko. Orduan, hori izan zen alde bat nolabait pedagogikoa edo, guk azaltzea nola egin behar genuen prozesu guzti. Orduan, lehenengo izan zen gauza, metodologiari erreparatu genion, eta hori prozesua eta proiektuaren inguruko hitzoiei, ez? Honekin zer esan nahi dut, artearen garrantzia ere mahai gainean jarri genuela. Horri soilik erreparatuz, artea erramintatzat bezala erabiliz. Eta honekin batera gure lana ere balorean jarriz. Azkenean artistaren ideia bada apur bat romantikoa batzutan, ez dut esaten mahai inguru hartan, baina dinot, askotan da artista aurreikusten dugu edo imaginatzen dugu bere tailerrean, liburu batekin, ideia esbitetako liburu batekin eta pinpan, eta ez da horrela. Gu langilea gara, gainera langile prekarioa gara, normalean beste lan batzuekin uztartu behar duguna, gure kasuan ikerketarekin uztartzen duguna, eta prozesu guzti hori mahai gainean jartzea eta balore bat jartzea nahitaezkoa ikusten genuen baita gure lana, ez? Egun daukagun egoeran artea eta kulturak ikusi dugun bezala ze beharra daukagun horretarako jarri genuen balorean horrela, ez? Ulertarazten ez ginela iritsi behar esan ez, hau da eskaintzen duguna, ez? Parte izango zarete prozesu guztiaz eta danon artean erabakiko dugu eta danon artean ulertuko gara, ez? Eta hori guretzat zen super garrantzitsua eta remarkatu dugu behin eta berriz eta behin eta berriz. Kodigo batzuk ezarri genituen horren baitan, ez? Gutxi gora bera kodigoa gure artean eta ulertzeko ere zer behar zuten eta zer eskaini genezakean. Azkenean, herriak zer nahi zuen argi eta garbi ez ekiten. Eta guk zer eskaini genezakeen ere ez genekien. Genekien arteak adibidez ez daukala erraminta bat esateko hemen jarriko dut monumentu bat eta horren baitan egongo da herri konkretu honetako dimako memoria kolektibo edo memoria historiko osoa. Hori arteak ez du balore hori eta ez du zertan izan behar, ez? Baina zer da memoria historiko bat edo zer gaiti daukagu behar hori zeo zer egiteko memoria historiko horri lekua usteko, ez? Ideia hori jorratu nahi genuen. Eta hortik etorri zen ere, gure lan egiteko prozesu honetan, monumentua eta ez monumentuaren arteko ideia ezberdintasuna. Eta gure eskatzen zitzaigun monumentu bat edo behintzat 3 dimentsioko objektu tangible bat eta iraunkorra. Eta guk esan genuen, ez, guk agian hori ez dugu eskainiko. Agian beste zer aterako dator da, ez? Manu, ez diko, zer egiko duzu artistak, ez? Eta orduan, hasi zen, prozesu bat, Mauak bere ikerketan daukan alorra hori da, monumentua eta ez monumentuaren arteko ideia eta zergaitik daukagun horren beharra eta zergaitik agian aldatuz ere monumentuak euren baitan daukaten guzti hori nola
aldatzen dan, materialetatik hasita edo nork egiten dituen monumentu horiek, ez, privilegio batetik edo historia idazten duenak bezala, ez, zeinek idazten du historia. Perfil konkretu bat, orduan zeinek egiten du monumentua, perfil konkretu bat, bai, ez? Agian herritik ateratzen den dinamika eta proiektu batek beste forma bat eduki behar du, ez du zertan forma hori eduki behar, edo bai, baina irekita edukitzeko, ez? Eta hemen hitza Mauari emango diot, apur bat honen ideia hauen inguruan hitz egiteko. ¿Se me oye bien? Bai. Bueno, kaixo, Maua naiz. Como ha dicho Isaro, Madrilekoa naiz, baina Bilbon bizi naiz. Astero Euskaltegira egiten ari naiz, baina oraindik ez dut euskaraz hitz egiten. Con esto lo que quiero decir es que tengo que hablarlo en castellano, porque todavía no... ya sabes. Bueno, mientras que Isaro va a explicar un poco el proceso del contexto y de cómo hemos ido desarrollando todo el proyecto, yo he decidido que era interesante plantear sobre qué ideas basamos lo que pensamos, nuestro trabajo, nuestro debate y también como nuestro pensamiento crítico hacia la idea de el monumento como objeto de memoria. Yo he crecido creyendo que un monumento era literal y tenía un valor, y al final he asumido que es una convención exactamente igual que el dinero, ¿no? Un papel que si es azul pues te pueden dar 10 cañas, ¿no? Y un monumento pues se supone que es un objeto de memoria que nos habla de unos capítulos o de unos hechos pasados para plantearnos en el presente y avanzar hacia el futuro en una dirección y para hacernos ser mejores en una sociedad mejor, ¿no? Bueno, la idea de memoria y de historia son ideas que he entendido que hay gente que quiere plantearlas como contrarias, entendiendo que la memoria es el refugio de los vencidos y la historia es el botín de los vencedores. Casualmente estos que plantean esta simbiosis de ideas o de conceptos son aquellos que se ubican en la idea de historia y de vencedores, ¿no? Yo considero que esto no es así, y no lo considero yo, creo que lo consideramos un montón de artistas que estamos trabajando en esto, gente que escribe, que piensa, que hace, y un montón de parte de la ciudadanía, ¿no? En ese sentido, lo más interesante o lo que mejor he podido hacer ha sido revisar y entender de dónde viene, qué origen y cómo se ha ido construyendo todo esto. Bueno, el choque cultural entre Europa y Asia viene desde hace mucho, y mientras que en Asia, estoy hablando de hace 20 siglos, las representaciones físicas que se ponían en la calle eran personales o familiares, y lo hacían usando unos materiales que durasen máximo 2 generaciones, porque sabían que el poder de las familias de esas personas iba y venía, y que no era interesante que aquello fuese perpetuo. En Grecia y sobre todo en Roma hicieron la misma idea, pero sí les interesó que aquello fuese perpetuo. A partir de ahí el poder entiende que la representación física en el espacio común, en el espacio público, en el espacio de debate y de diálogo es una herramienta maravillosa para generar o para reforzar un relato concreto, el nacional, el heroico, el patriótico, y a partir de ahí hemos llegado a donde estamos hoy, ¿no? La columna trajana o la columna de Trajano, según el historiador o historiadora que la conocemos, es un ejemplo maravilloso porque aún hoy siendo una referencia histórica clave, ha llegado a nuestros días totalmente de casualidad, porque aparte de que ha sido mutilada más de una docena de veces, corrió el peligro de tener que derribarse para un uso cotidiano, ¿no? Para darle un uso cotidiano a ese espacio. Casualidad, en el siglo XV Roma necesita reivindicarse, o el contexto necesita reivindicarse como aquello que fue hacía 13 siglos, y lo hacen a través de los monumentos, proyectándose igual que una película de ciencia ficción, buscando ser aquel romano conquistador, heroico, maravilloso, y lo hacen a través de estos objetos, ¿no? Todo esto empieza a no interesarme demasiado. Voy a leer un cachito de un artículo en relación a esta pieza de aquí, y dice así:
¿Para qué sirven las estatuas, los monumentos, las lápidas? ¿Por qué dedican las sociedades, o más bien sus gobernantes, tanto dinero a erigirlos, tanto tiempo y saliva a inaugurarlos y a celebrar actos públicos entre ellos? La respuesta no es difícil, en principio porque los hechos o personajes a los que se refieren esas piedras o bronces encarnan valores que creemos vertebran o cimentan nuestra comunidad. El primer fundamental error, por tanto, es considerar a esos monumentos testimonios o vestigios del pasado. En ese caso, un historiador tendría algo o tendría mucho que decir sobre ello. Pero no es así, porque, más que el pasado, se relacionan con el presente y orientación que deseamos dar al futuro. De ahí que no importe, para empezar, que la representación de esos hechos o personajes supuestamente históricos reflejen fielmente lo acontecido. Puede que lo deforme o incluso que sea pura invención, que se refiera a algo que nunca ocurrió. Supongamos, por ejemplo, que honramos como padre fundador a un héroe, don Pelayo, que a comienzos del siglo XIII encabezó la rebelión contra una invasión de un pueblo de raza y religión diferentes, la que queráis, al azar. El historiador puede hacerle observar al gobernante, que lleva preparado un discurso sobre esta gesta, que en la documentación procedente de ese siglo no existe la menor referencia a esa batalla, y que tampoco la hay en los primeros 80 años del siguiente. Solo 170 años después, asentado ya un monarca poderoso en Oviedo, se le ocurrió encargar a sus letrados una historia de su dinastía. Y estos remontaron su estirpe a un antecesor que había logrado una milagrosa victoria contra un ejército invasor 100 o 1000 veces superior, lo que queráis. Como solo conocían las crónicas grecorromanas y los textos bíblicos, copiaron el relato de una batalla griega contra los persas ante el templo de Apolo en Delfos, que terminó en temblores de tierra, desprendimientos de roca, terror y confusión entre los atacantes. En cuanto al número de víctimas, reprodujeron el de una batalla judía contra los madianitas. Bueno, cuando tú creces bajo la sombra de que ese elemento que tienes en la plaza de tu contexto, de tu ciudad o de tu pueblo, te presenta lo que tu historia y tu contexto valen, ¿no? En relación a tus hechos, tu pasado, tu cultura. Cuando creces bajo esa idea y luego asumes que todo eso es una ficción, entonces empiezas a cuestionarte desde el arte, desde la teoría o simplemente desde el estar, qué relación puedes empezar a desarrollar con estos elementos que parecían que eran la absoluta verdad y resulta que no lo son tanto. Si fuésemos unas personas que acaban de llegar a este mundo y no tuviésemos ningún tipo de cultura general, podríamos asumir que estas representaciones de bronce, de personas, pues en la de la izquierda vemos pues con sus prismáticos, su libro campechano, ¿no? Con su gorrito, o el de la derecha pues con un instrumento, un micrófono, pues podríamos pensar que son iguales en valor cultural, porque la representación es muy similar, el material es el mismo, y aunque la pose es muy diferente, el espacio que ocupan, su relación física, ¿no? Son levemente mayores a la realidad, ¿no? Están un poquito desproporcionados hacia arriba, sobre todo porque el de la izquierda es bastante bajito. Entonces podríamos pensar que están igualados, porque se les ha representado igual. El de la izquierda es Franco en Melilla y el de la derecha es Bon Scott de su pueblo natal en Escocia, ¿no? Bueno, pues si los monumentos en realidad son ficciones y la representación o el lenguaje que se ha instaurado de representación iguala a nivel cultural, da igual lo que hayas hecho en tu vida, pues creo que hay que rechazar esta manera de representar y de construir historia. Y rechazarla, quiero decir, de una manera frontal, hay que rechazarla de manera directa. También hay quien dice que lo que hay que hacer es ocuparla, ¿no? Como hacernos con ella. Bueno, si esa es la opción, si esa es la intención, si ese es el objetivo, como desgastar su uso porque es el que alguien ha decidido utilizar, con el cual no nos queremos entender. Y lo que queremos es, pues como robárselo, desgastarlo para que signifique otra cosa, bien. Yo prefiero rechazarla y crear nuestro propio lenguaje. Afortunadamente vivimos en un contexto de país que se ha preocupado porque todas las representaciones conmemorativas y monumentales no vengan solo de una necesidad de crear un relato histórico a través de una institución. Y por institución podemos entender cualquier cosa que conlleve la palabra institución, ¿no? No hace falta
que nos paremos en esto. Jorge Oteiza fue una persona que se preocupó mucho de cómo contar lo cultural a través del proyecto artístico, y eso es lo que le ha hecho muy diferente a él y a sus coetáneos con otros movimientos artísticos. Yo siempre pongo un ejemplo. No significa que en Extremadura o en Andalucía no hubiese artistas comprometidos. Y lo que pasa es que lo que consiguieron estos artistas fue traspasar esa barrera o esa muga que hay entre el proyecto del pensamiento cultural y la sociedad. Aquí consiguieron generar un vínculo y un lazo directo, y la sociedad asumió que esos artistas y esa gráfica que ellos estaban construyendo, y por gráfica me refiero a gráfica o lenguaje escultórico, lo asumieron como identidad, y eso no pasó en otros contextos. Afortunadamente, otra de las cosas que preocuparon a Oteiza no fue solo la gráfica o la escultura, sino también fue la historia y cómo contarla, y aquí tenemos una sensibilidad, o sea, desarrollado una sensibilidad diferente a cómo contar los monumentos. En la imagen de la izquierda, se ve el ratón un poco, ¿no? Es el monumento al prisionero político desconocido, que está colocado en Pamplona, y a la derecha he traído el nombre. Es una pieza de Asier Mendizábal que se llama Nom de Ver, el nombre de la guerra. Estas piezas tienen mucho que ver, tienen mucha relación, aparte de porque el proyecto escultórico o artístico vasco está muy vinculado y genera un desarrollo, ¿no?, hacia abajo que enlaza con los proyectos anteriores. Lo que Asier Mendizábal propone en este proyecto es reivindicar otras maneras de conmemorar, y lo hace en la institución TOP, ¿no?, en el Guggenheim, para que se vea que eso puede ser posible, ¿no? Una cosa que se da de una manera social, fuera de lo institucional o fuera de unos marcos establecidos de cómo tienen que ser las cosas, Asier lo presenta como una opción tan válida como cualquier otra para la conmemoración. Vale, ¿cómo puedo? Sí. Quería enseñar un vídeo.
aproximadamente los años 70 y los 80, los artistas plásticos y visuales han estado tan necesitados o tan involucrados con el desarrollo de nuevos proyectos monumentales o conmemorativos que se ha desarrollado el término counter monument, quiere decir contramonumento o antimonumento. El monumento, según dice Rogelio López Cuenca, que es una persona súper interesante, siempre es institucional, en el sentido de que por lo menos tiene que tener, si no la complicidad, por lo menos el permiso de la institución. Estos counter monument plantean no hacerlo así, sino buscar un lenguaje que sea totalmente diferente desde la base. En este caso el vídeo que hemos visto es de Christian Markley, que es un artista canadiense, lo grabó a finales del 99, principios del 2000. Los 3 primeros minutos, que son los que hemos visto, son desde mire usted, en mi opinión, los más duros. Después recorre 5 kilómetros con la guitarra y lo que está haciendo es reproducir el mismo camino en el que 3 chavales de Texas ataron al afroamericano James Beard Jr. después de un linchamiento y acabó desmembrado. El arte necesita buscar otra manera, el arte se preocupa y desarrolla por necesidad buscar otra manera de contar estas historias, ¿no? Y ahí creo que las artes visuales y las artes plásticas están haciendo una labor enorme. Vale, lo dejo aquí porque luego seguiremos. Eta portzu bat ideiak mahai gainean jarri genituela herrira gerturatzeko beharra geneukan, ez? Eta jendea ezagutzeko, bai lehenengo aurkezpen auki genuen herrian, eta jendea gerturatu zen, Bittori bezalako jendea gerturri zen, ez? Euren laguntza eskaintzen eta proiektuaren parte izan nahi zutela. Eta baina hasi nahi genuen pizka bat arakatzen materiala, ez? Entzuteko beharra geneukan. Orduan topaketa bat proposatu genuen. Topaketa hau 2019ko martxoaren 23an sortatu zen, eta horretarako aurretik perfil bat egin genuen, ez? Nahi genuen jendea gure belaunaldikoa, 20 urte, 30 urtetik gora. Orduan Nagorek eta udaleko jendeak eta egin zuten eta Manuk eta Kristolana, ez? Apur bat perfil horretan, elkarrizketa batzuak, dinamika batzuk aurrera eramateko ze pertsona etorri zitezken, ez? Eta pertsona guzti hauei gonbite bat luzatu zitzaien, gonbitatzen zitzaien sarretxean egun horretan goizean dinamika horietan parte hartzen eta gero hausate moduko bat egiten, euskalduna garelako. Eta gero beste horritxo batean, saldu genuen apurtxo bat dinamika nola izango zen, ez? Jendea ez etortzeko izututa edo, eta egia esan jendea oso tranquila gerturatu zela eta oso tranquila izan zen gauza eta oso ondo joan zen, ez? Joseba, Bizkunde, Patxi, Jesus, Felicia, Sabino, Maria Teresa, hainbat pertsona gerturatu ziren, ez? Eta guretzat plazerra eta orea izan zen, batean, hori ikuste, ez? Dimostar pila bat guregan. Dinamika zen, apurtxo bat, eskusa bat, jendea ere aktibatzeko, ez? Memoria hori edo jendeak kontatu behar zuen hori edo izitu behar zuen hori aktibatzeko horretarako. Mauak dokumentazio lan egin zuen, audioak grabatu zituen, bideoak grabatu zituen, argazkiak eta hori guztia, eta 3 taldetxotan bildu ginen. Maider Goikoetxea Kalbuk eta nire lagun mina den eta intimoa dena etorri zen laguntzera, azkenan gure memoria, gure etxeko sukaldean ematen zena, gara proiektuaren parte zen ez ere etorri zen, eta gero etorri zen ere gure laguna den Aritz Enaldia Martinez, historia garaikidean doktorea, berak azkenan historiako guztia gehiago bideratu zezakelako, ez? Nik falta dudan hori. Eta falta dugun hori. Orduan, eskusatzat jarri genuen taldetxo batean hitz egingo zela,
lanaren inguruan, ez? Baserriko lana, auzo lanak, ohiturak eta hori guztia. Beste batetan zen gehiago herriko mugimendua, azokak, ohiturak, jaiak eta eskusak izan ziren, ez? Apur bat hasi ginen hitz egiten eta gero ja hasi ziren hitz egiten eta luzatu zen pila bat gauza guztia. Baina guretzat izan zen super potente. Hemen bideoko irudi batzuk bildu ginenak, adibidez Bitxoria zendu zen aurrek urtean eta pena handia izan zen, ze Bitxori izan zen klabea proiektu honetan eta audioetan pila bat entzuten zaio eta dokumentazio guztian. Eta azkenean guk susmoa geneukan nola herrira gerturatu behar ginen herriak zeukalako memoria, ez? Guk edo arteak gure bidez zeukan potere bakarra izan zitekena zen memoria hori aktibatzea. Eta kristona jaso genuen, espero ez genuena. Bai, guk nola parte hartu zenuten guztiok, ez? Adibidez, txaskarri bat bezala, zu izan zinen 3 belaunaldiak egon zinetena, ez? Bai, ama, alaba eta mama. Eta mamak kontatu zituen giro horretan, etxean igual inoiz kontatu ez zituen historiak. Eta izan zen, brutal, ni gero audio guztiak entzun izan ditut eta transkribatu, eta benetan, zirraragarria izan dela, unkigarria eta izan dela pasote, ez? Eta batean aktibatu ziren gauza batzuk proiektuan kontemplatzen ez zirenak, eta horretarako susmoa geneukan gertatuko zirela gauza horiek, baina batean argi geneukan transmisioa den gauza hori memoria lantzeko dela erraminta beharrezkoa. Orduan, guk hori guztia ilustratu beharrean hori suertatu zedin lortu behar genuen, ez? Eta topaketa horretan lortu genuela uste genuen. Gero guk jarraitu genuen gure lana, baina hori hor zegoen, ez? Eta dokumentazio guztia hori hor dago. Ideian hitzak atera ziren, hitz pila bat, ze proiektu honen gauza garrantzitsuetako bat euskara zen. Beste memoria erraminta bat, nire ustez, euskara dela. Eta transmisioa, ez? Eta hitz horietatik aukeratu genituen batzuk izan ziren hitza, memoria, errebotea eta oi hartzuna dela proiektu honi hitza ematen diot, gure izenburua ematen dion hitzak. Historia bat lotuta dauden hitzak dira, baina bere baitan ere hitz horiek oso potenteak direla uste dugu. Eta ekarri dut audio bat, apurtxu bat entzuteko, ez dira oso grabaketa onak. Hasieran zer egingo genuela uste genuen audio horiek, baina daude 3 taldetxoak oso espazio txikian, jendea bata bestearen gainetik hitz egiten, izan zen nola oso distendidua, oso naturala. Claro, gero hori guztia dokumentazioa zen, salvajada bat. Eta atera genituen gauza batzuk. Talde honetan zuzu Zuek etxean gelditu zinen Mari Luisa. Nola joan zinen zuek? Begoñeko refugio. La familia. Honen eskarta den erosoak eta Rosario son eskomite Renamen Aisteagaz da zera segundota da txominde. La familia Begoñeko refugio. Eta zuen zalan joa zinen? Kambien joango ginen. Canuto que yo egiten kanbien. Canuto que yo egiten fecha de Bombardean egiten hogetan barra urtean. Eta gero egite akartzen urte. No esaten. Rojo separatista. Zure buruan behar hori ikusten, hori kontatzeko. Euret eskeri sufrir diferentela. Baina ez da erokin zuen nahi behar, ja beharra ikusten zuen. Pregunto bate... No, mi madre está trabajando como una negra. Ikusten unik amazalan dabilen desan hau nez. Ja, Mari lagundu betzen, nire lara betzen. Zebet urtera egon zinen? Amaz gehi urtera zen. Eta dokumentazio guzti honekin ikusten duzu zer egingo dugula ere momenturen baten. Daua kriston lanan entzun duzuen bezala ez da bat ere entzuten. Baina hemendik atera dezakeguna da, bildu ginen pertsona guzti horiek eta nire ustez egun harretan memoria egin zuten pertsona guzti hauek eta gehiago ez. Azkenean
guk zer bultzatu genuen sortatzea, baina pertsonek sortu zuten eman zana, ez? Ze espazio bat bere baitan ez da, baizik eta bertan gertatzen den zeo zer, nire ustez. Eta guri bueltan etorri zitzaigun guztia, ez? Zirrara eta sentimentu guztioetatik aparte, azkenean eskerpila bat jaso genituen eta noiz urrengoa egiten dugun, ez dakiz errez, eta izan zen como brutala, ez azkenean gauza asko kontatu ez zirenak bertan gertatu ziren, ez? Bertan kontatu ziren. Eta guretzat hori izan zen kriston altxorra, eta batez ere familia horientzat, ze famili bereko pertsonak zeuden, ez? Eta orduan, guk ez genuen ezer egin, bakarrik deialdi bat luzatu eta gero ausate bat jarriz bela udalak, ez? Mundiala baino, eta jendak ezin zuen gelditu, ausatean ere jarraitzen genuen, eta hori guretzat izan zen, monumentu bat, memoriari, ez? Memoria benetan bizirik dagoela verifikatzea, ez? Benetan balorean jartzea. Eta, honi jarraituta, proposamen bat lehenengo proiektuaren proposamena egin genuen, memoriaren oi hartzunaz dihardut. Memoriaren oi hartzuna da, audio hauetan ateratzen den esaldi bat, ez? Memoriaren oi hartzuna eta memoriaren oi hartzuna iruditu zitzaidan oso potentea, ez? Gainera, Dimako euskera, nire euskera beste bada, orduan, ni gerturatzeko euskera ere bazan, altxor bat, ez? Jasotzen nuenanik zuen euskera, ez? Eta orduan, memoriaren oi hartuna dihardut, zeo zer, rebotea zeukan hau guan, ez? Eta ideia horretatik hasi ginen, eta, Diman kaleak ez dute izenik. Eta aukeratu genuen plazak ez zeukan izenik. Eta aukeratu genuen hau espazioa, gure, frontoi moduko hau egiteko edo, han planteatu zen, ez? Eta hemen planteatzen ziren hainbat gauza. Bai espazio horren aktibazioa, nola espazio horri izena jarriko genion, memoriaren plaza izango zana. Eta espazioa berak zeo zer esan beharrean guri, ez? Zan jendea bertan biltzeko eta bertan suertatzeko hori sustatzea, ez? Memoria mantzedin espazio bat sustatzea edo, hau ezin izan zen aurrera atera, baina, atera genituen konklusioak oso positiboak izan ziren, eta hasi ginen ulertzen mai inguru hartan, ez? Mai inguru anitz hartan biltzen ginen guztiak, hasi ginen gauzak argiago ikusten, ez? Zer nahi genuen eta zer nahi ez genuen, baina zer nahi genuen, ere. Orduan, memoria bizirik zegoela baieztatu genuen, eta leku bat bere baitan ez dela ezer, leku hau bere baitan ez dela ezer, baina bertan gertatu zedin hori luzatzeak, bertan egingo zuela memoriaren plaza gure, ez? Ideia, poetikoa da, baina bere baitan egia esan, ez? Guk ez genuen ezer egin behar, baizik eta herrikoek egiten zuten, eta hori izan guretzat eskaini genezaken handiena. Honekin ideia sensibletara joaten ginen, ez intangibletara, benetazkoetara, bizietara, eta oso konplexuak diren hoietara, ez? Ulertzen dugu arteak ez duela herri baten memoria guztia bere baitan hartzeko potererik. Orduan, ez du zertan izan behar ezta, eta objektu batek ez dauka benetazko potere hori. Orduan, memoria guretzat herria da, eta pertsonak, eta esan den guztia, esan ez dena, esango dena, edo esango ez den guzti hori egiten du memoria. Orduan, hori jarrian genuen balorean proiektu honekin. Eta, aurrera egin genuen. Hemen gertatu zena izan zen, udala aldatu zen, eta pandemia etorri zen, dana batera, eta horrek geldin handi bat eragin zigun proiektuan, batean beste lehentasun batzuk eduki genituen, eta beste gauza batzuk jarri ziren balorean, ez? Garrantzitsuak benetan, baina gure baitan jarraitu ginen proiektu honekin, eta ideia garatzen ezin ginen Dimara joan, ezin ginen gerturatu, ezin ginen jendarekin egon, batean talde aldatu zen ere, ez? Proiektuko talde aldatu zen, eta bat inestabilitatea izan zen, baina jarraitu genuen eta azken proposamen posible bat egin genuen,
Eta hemen ja, objektua eta leku espazio konkretu bat egin beharrean, batean handitu zen proiektuaren zertan ibili behar ginen. Proposatzen genuen topaketa bat, mapa bat ideia oso ireki bezala ez mapa, bere baitan mapa bat, timakoa, baizik eta zeozer horrela formari gabekoa eta plaza. Zela benetan eskatzen zana, herritik zeozer tangiblea eta iraunkorra orduan plaza batetan. Eta proposamen hau, bigarren topaketa. Bigarren topaketa proposatu genuen azaroak 2, baina legedia eta, erabak izan ezale egingo. Legedia eta jende oso heldu ez egoelako, egoera zelako super ez genekien inork nola ez, ni hemen nengoen lanean eta ez genekien oso ondo ere astra nola egin. Astra nola aurrera atera, eman berdin, inorrek ezekien nola aurre egin eta horrelako proiektu bat sortatzen zen oso, ez dakit, komplikatua. Komplikatua, behar genuen jendarekin egotea eta jende helduak edo zeukan hitza, baina aldi berean ezin ginen elkartu. Eta ez genuen esaten telefonoz deituko ditugu, esango diegu euren bilobei grabatzeko, baina ez dago zentzurik. Ezin gara bildu, eta bildu ginenean funtzionatu zuen proiektuak, orduan hautze genuen hor alde baten. Orduan, utzi ziguten pizka bat askeago eta Bizkaitik ibiltzen. Eta Odei Torres gure lagun argazkilaria, Maua eta Irurok hartu genuen kotxea eta joan ginen Dimara. Eta esan genuen, ezin gara bildu, baina Dima beste modu batetik ezagutuko dugu. Egingo dugu mapeo bat, argazkiak aterako ditugu, herria beste begirada batetik begiratuko dugu, ez? Ez gara turistak, ze ezagutzen dugu jendea eta hitz egin dizkigute leku batzuetatik eta hemen bilera asko egin genituen eta horrela, baina ez gara herrikoak, orduan begirada zen apur bat horrela. Ikerketa begirada, topatzen ari ginen espazioak, ez dakiz zer. Eta egin genituen argazki, Odeiek, zituen argazki pila bat, mundialak, gero proiektuaren parte direnak, ez? Eta ikusi genuen Dima beste espektro batetatik, ez? Eta beste begirada batetatik. Ostean, maparen ideia garatzen hasi ginen, eta batean topatu genuen hor udalaren ondoan, horrelako espazio bat, plaza moduko bat, batean iruditu zitzaigun aproposa, topaketa bat egin behar genuen edo egunerokotasunaren parte izan zeozer jartzeko aproposa. Aurreko plaza zegoen apur bat kanporago, ezen hain topatzen baizik eta joan behar zinenara, eta hau batean zegoen herriaren erdian. Udalaren ondoan, udaletxaren ondoan, plaza fronte txikiaren ondoan, ikusten genuen, hemendik pasatzen zara konturatu gabe, ez? Eta hemen batean lurrak ere zeukan forma gustatu zitzaigun, ez dakit, pasa ginen pizka bat ideiak bueltak ematen ideiei. Hemen markatuta dago karratu bat, lurrak baldozak egiten duten kuadrikula batean iruditu zitzaigun interesgarria eta lurrak egiten duen forma, ez da laua, ez dago plomada, dago horrela. Iruditzen zitzaigun interesgarria. Eta markatu genuen hor interbentzio bat egiteko aukera egongo balitz bezala, hori da planteamenduaren irudia. Eta batean esan genuen, eta hemen interbentzio nimino bat egiten balin badugu, zeozer seinale bat bezala jartzen balin badugu, eta otu zitzaigun lurra nibelean jartzea. Oso seinale txikia zen, baina batean generatzen zen espazioa zen beste bat. Esan pasuzko leku bat, zela justo aukeratu genuen kuadrikulan zegoen aulki bat, eta iruditzen zitzaigun ez genuela zertan herria aldatu behar, ez? Aulkia jarraituko zuen bere lekuan, baina batean aktibatzen genuen espazio hori, zana, suposatzen dut, eukiko zuten terrenoa etxe egiteko eta sobratzen zana likatatu zuten. Baina batean hartzen zuen beste leku bat, ez? Aktibazio bat egiten genuen, zan oso minimoa eta hori. Materialak izango ziren azulejo berdinak eta gero alboan jarriko genuen azero korten.
hau ere ezin izan genuen aurrera eraman, baina bai egin genuela da espazio horren eta forma horren iruditegi bat sortu genuen. Bai, marraz nola mantxa sortzen, hau da edifizio guztiarena, hau da plazarena monumentu edo interbentzio txiki horrekin, etxearena, hau da interbentzioa alboz, hau mantxan, hau batean zen lurreko kuadrikula, gero legediaren baitan koskak zeukan 20 zentimetro, orduan jarri behar zitzaion koska bat, ze bestela arriskutsua zen, edo bestela barandilla bat, eta esan genuen, bueno, hobe da koska barandilla baina. Eta orduan hau da koskarekin, bueno, sortu zen iruditegi bat, hauek dira batzuk, sortu zen iruditegi desente. Eta orduan, proiektuak batean hartzen ditu, amarratz bat bezala, beste hanka bat, ez? Lotuta dagoena, baina ez dala dena bat, baizik eta lotuta dagoena eta zentzua daukala bere baitan. Eta jarraitu genuen ordanean. Honekin batera, maparen edo beste ideietako bat izan zen liburu baten formalizazioa, ez? Resolbitza liburu moduan. Bageneuzkan odeien irudiak, guk idatzi genituen nahin bat gauza eta Manuri eskatu genion ere parte bat idaztea, eta Aritz gure lagunari ere kontekstu historikoa idazteko eskatu genion, eta liburu bat idatzi genuen. Orain inprentan dago, hau da maketa, ikusi nahi bali baduzu, eta hau da egin genuen beste maketatxo bat. Eta bertan biltzen da, perspektiba ezberdinetatik nola aurre egiten diogun proiektu honi, ez? Odeien begirada, Mauatan nire prozesua lenguaioz ezberdinetatik, Manuren begirada, Txumoluxu eta elkarteko kide izan da, eta berak nola proiektua ikusten duen, eta gero Aritzeko kontestu historiko bat eginez, ez? Eta hau izango zen gauza bat, 40 ale uste dut egingo ditugula, eta instituzioa ezberdinetan egongo dira, udaletxean, liburutegian, ikastolan, gero guk hartuko ditugu ale batzuk, eta gero gehiago egiteko aukera ere badago. Herritarrek nahi izan ezkero, egingo dugu beste ataka bat, eta izango zein nahi dut, egingo dugu beste errendesa bat. Eta hauzen, proiektu horren beste alor bat, ez? Mapa horren, mapa kontzeptual horren, beste alor bat. Liburua, hori da, joan zaidala hau irudia. Bale, eta denbora gainezka geneukan. Denbora izan da, proiektua eraman duena, denbora, bakearen lore gara dinamika izan zen, urtero esaten genuen, iritsiko gara, ez gara iritsiko? Venga, beste urte bat gehiago. Iritsiko gara, ez da, aurten 3. urtea, eta ja, mandiogu bukaera ere, nolabait, egun honetarako. Eta ekitaldi bat egiten dute Diman, apirilaren hasiera, norten beranduago egin duguna, hainbat atletiken jolastu zuen eguna izan zen. Eta, herritarrek parte hartzen duten dinamika bat da, oso emozionala eta oso komemoratiboa, ez? Eta guk ere parte hartu genuen gure proiektua eta liburu aurkeztuz pizka bat horrela, ez? Eta irakurri genituen apur bat gure ideia batzuk, eta irakurri genuen ere niretzat oso garrantzitsua izan dela, lehen irakurri ditugun izen guzti horiek, ez? Benetan egun hartan memoria egin zuten pertsona horiek. Eta beste topaketa batzuk egun balira ere, beste izen batzuk egun liratezke. Eta egunean bertan, frontoian egin zana, orain protokolo guzti hau eta horrela, eta gura ditxarra egiten zuen, frontoian izan zen, frontoian handian. Eta iruditegi hau, sortu genuen iruditegi hau, jarri genuenan hitza, memoria, errebotea eta hori hartzuna hitzekin bat, nolabait zeinua eginez gure proiektuari, ez? Hor zegoen, abian dagoen proiektu honi. Eta azkenik esango dut, momentuz, proiektua dagoen egoeran, iruditegi guzti hau serigrafiaz egin genituen horrelako txarteltxo batzuk, dina bost, baina apur bat txikiago, eta herritar bakoitzari bidaliko zaio bana, proiektuaren parte bezala, ez? 4 ale egin ditugu, eta ez dakit 600 kopia inguru izan dira, eta liburua inprentan dago, eta hau sarri bidaliko dugu ere, ia liburua iristen egun bengoz. Rollo guzti honekin dena doa oso berandu.
Eta konklusioak, guretzako benetan izan dena monumentua nik egin nahi nuke horrela pizka bat ez nuen enroiatu nahi asko. Niretzat monumentua izan duena eta benetan balio historikoa izan duena izan dela herria, ez? Herria eta herri kasu honetan Dimak eduki duen beharra memoria historikoa mahai gainean jartzeko eta niretzat hori benetan izan dela monumentua eta izan dela plazer bat gurekin kontatu izana zuen bideo honetan lagun edukitzeko, ez? Eta Jorge Oteizak esaten zuen gauza batzuk ezin direla eskulturara eraman eta adibidez gorrotoa, ez? Eta guk esaldi horrek uste dut borobiltzen duela guretzat proiektua eta hori, horren mauak beste... Konklusio.